gure balorazioa orokorrean eta gainera kanpotik ere jaso ditut iritziak bideo horretatik oso positiboa da. Zergatik, nik uste dut gai izan garela justu gure mende horrenean Euskal Herriko gizarteari proposamen ausart, potente, eguneratu eta erakargarri bat. Liburu zuria lehenik da aurrera begira gure agenda garbi markatzen duen dokumentu bat. Eta izugarrizko legitimitatea daukan dokumentua. Zatik azken finean, liburu hau idazteko, 1200 inguru Euskal Herri osoko aditu eta herritarren ekarpena daude. Eta horrek ematen digu izugarrizko legitimitatea. Eta aldi berean, markatzen digu oso argi aurrerantzean nondik lanean jarraitu behar dugu. Orduan, hemen daude mota askotako proposamenak eta planteamenduak, eta momentu honetan, gure lehendabiziko lana da, hemen dauden planteamendu horietatik lehentasuna jarri, eta horien bidean lantaldeak antolatu gainak egin duen bezala, eta horiek gauzatzera gure buruak eta oinak lotu. Ekin momentua da. Nik pentsatzen dut prozesu konstituziogileak arlo politikoan jokatzen direla edo planteatu behar direla eta nahi kurrun gaudela momentuntan horako prozesu bat abian hartzeko. Baino, azken finean izan da, lehenengo saiakera bat Euskal Herritarron artean gure estatusa, Europan, Espainian, Frantzian, gure barne antolaketaren inguruan ideiak eta planteamentuak egiteko, eta badakizu, prozesu guztiak beti ideietatik abiatzen direla.